Ongi etorri ikusentzulea, oraingo astean berbagai saioan hezkuntza kontuak izango ditugu hizpide. Gurean izango da Begoña Pedrosa sailburua. Bizkaitarrak 18 urte egin zituen Mondragon Unibertsitatean, eta Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko dekano izan zen 2014tik 20 bitartean. Orduan eman zuen Eusko Jaurlaritzarako jauzia, Jokin Bildarratzek zuzendutako hezkuntza sailean jarduteko. 4 urtez, sailburu orde izan eta gero, saiaren buru da indarrean dagoen agintaldian. Begoña Pedrosa, kaixo ongi etorri. Eskerrik asko, arrastian. Indarrean da, labek, esteilasek, hilak eta komisionesek sektorean deitutako greba. Lanuzteak egitera bitu dituzte, irakasleak, aurreskolak partzuergoa, eta sukalde eta garbiketako langileak. Ze puntutan daude elkarrizketa mailak? Bueno, guke mai ezberdinak dauzkagu, oso ondo adierazi dozu moduan, eta mai bakoitzak dauka bere izaera eta bere antolaketa eta ordezkaritza. Orduan, momentu ezberdinetan gaude, baina nik azpimarratuko neuke guztiak daudela irekita eta lanean. Bai hori esan dugu, azkenengoko asteetan adierazi dugun gai bada, lanean gaudela, eta gobernu moduan eta departamentu moduan negoziazioak irekita daudela eta akordioak lortzeko prestutasun guztia daukagula, eta hortan gabiltza momentu honetan, aste honetan bertan hainbat bilera egingo dira, eta jarraitzen dugu negoziaketan, eta jarraitzen dugu mahai gainean jarritako edukien inguruan eztabaidatzen. Ze badaude edukiak, badaude proposamenak, eta hori da nik usteot argi geratu behar dana, ezta? Nahi duguna da hoberena lortzea gure sistemarentzat, irakasleen garapenerako, baina baita ere, ikasleengan inpakto positiboa eta emankorra izateko, eta hor bilatu behar dugu elkarlana eta hor egin behar dugu topo, ez? Beraz, esan dakoa, mai bakoitzak dauka bere izaera, irakaslearen maila agian da konplexuena, masa kritikoa dauelako atzian, baina akordiotara heltzeko gai izan gara azkenengo urteetan, orain dela 2 urte adibidez, sinatu genuen akordio potolo bat, eta hainbat hobekuntza sartu genituzten ikastetxe publikoetan. Eta, adibide moduan esango neuke, abenduan sinatu genuela hezkuntza bereziko lan hitzarmenerako akordioa, eta hori mugarri bat izan dela baita, ez? Urte askotan negoziatzen 3 urte eman ditugu negoziaketan. Akordio batera heltzeko, hitzarmen kolektibo bat bilatzeko urte askotako lana da, hilabete askotako lana da, ez da egun batetik bestera lortzen. Orduan, guk esaten duguna da, ari garenean negoziatzen, saila dela ulertzia greba baten deialdea, baina guk jarraitzen dugu. Propositiboak izaten eta bidean topo egingo dugula ziur nago. Eta momentuz, izan kolektibo bakoitzarentzako aldarrikapen zehatzetan edo eskaera komunetan, bada nolabaiteko aurrera pausorik? Bai, badaude, oin ari gara negoziatzen adibidez, aurreskola partzuergoko hitzarmena eta aurrera pausu sendoak eman dira azkenengo asteetan, eta nik espero dut emaitza bat egongo dela epe laburrean. Hori pentsatu nahi dut, eta zentzu horretan optimista naz, ez? Baina esan dakoa, ez diela 2 astetako lanak atzetik datozen hainbat eta hainbat bilera egin ondoren, eta ari gara etorkizuneko eredua hitz egiten baita ere, ez? Oin momentu polit batean gaude partzuergoan, hazkundea izan dugun doakotasunaren politika berriarekin, eta horrek ekarri dauena da, negoziazioak ireki dira, eta ari gara bilatzen, zeintzuk izan behar diren hobekuntzak, eskaintza kalitatezkoa izan daiten, ez? Eta nik uste dut irakasleen lana baloratu behar dela, kasu honetan hezitzaileena, beste langile batzuena ere bai, baina baita ere, familiek egiten dituzten aldarrikapenak eta eskaerak kontuan hartuta, ez da? Azken finean, umea da, importantena, kasu honetan, zenolako
zerbitzua eta hezkuntza eredua bultzatu nahi dugun gure eredutik, patzuergoko eredutik. Aipatu duzu etorriko direla adostasunak, baina zabalik dauden elkarrizketa mahai horietan zeintzu ari dira izaten adostasunetara heltzeko punturik zaienak edo zeintzu uste duzu izango direla korapilotsuenak? Bueno, zaila da adieraztea bat edo bestea, azken finean puntu asko daude mahai gainean, kategoria ezberdinetan kokatzen dienak, baina hitz egiten ari garena adibidez, badago gai bat oso lotuta dauena, orduekin, ratioekin, ohiko gaiak izaten dira, ezta? Guz egiten dugu, saiatu edo saiatzen gara negoziazio horiek beti ekartzea, eta honekin ze inpakto izango dugu gure umeengan edo gure gazteengan, ikastetxeei dagokionez, ez? Eta saiatzen gara horra eramaten negoziazioa, ez? Eta, bagabiltza, nik ez nuke esango puntu bat edo beste bat korapilatsua denik, kategoria ezberdinak daude, eta guztietan dago, nire ustez, eraikitzeko aukera bat, bai? Baina, ez da erraza izango kasu batzuetan, baina beste kasu batzuetan nik uste lortuko dugula. Egu bakoitzean, hezkuntza eta teknologia jardunaldien irekieran parte hartu zenuen, eta bertan, adierazi zenuen, teknologiak hezkuntza prozesuan balio erantsia eskaini behar duela. Hori nola bermatzen da? Bermatzen da gauzak argi izan da, ez? Eta nik uste dute hori dela lehenengo gauza. Daramatzagu nik esango nuke 3 urte eraldaketa digitalerako estrategia batekin, sistema moduan, Euskal Hezkuntza sistemari buruz ari naiz kasu honetan, ez? Eta elkarlan bat egiten ikastetxeekin, bai? Eta nik uste dut gure paradigma argia dela, eta esaten dudanean balio erantzia izan behar duela, azkenean esaten nahi naizena da, irakaslearen formakuntzan adibidez, bilatzen ari garena dela, hain zuzen teknologia zertarako erabiltzen dugun, noiz erabili behar dugun, eta balio erantzi horren atzean zer dagoen, ez? Eta dagoena da, oinarrizkoa den kontzeptu bat, eta da, gure ikasleak trebatu behar ditugu kriterioa izateko. Kriterioa izateko, eta, pizkat begirada kritikoarekin egin behar dituztela beraien hautuak, ez? Eta hor mugitzen gara, paradigma horretan mugitzen gara, hitz egiten dugu kompetentzia digitalaz adibidez, eta kompetentzia digitalaren atzean dago sorkuntza, kompetentzia digitalaren atzean dago edukien sorkuntza, baina baita ere adibidez segurtasunaren auzia, irakasleek behar dituzte, ezagutza berria garatu behar dituzte, eta estrategia berrietan trebatu behar dira, hain zuzen kompetentzia digital hori garatzeko gure ikastetxeetan, ez da? Orduan hortaz ari gara azken finean, ez? Noiz erabiltzen dugun teknologia, zertarako erabiltzen dugun, etapa bakoitzak bere ezaugarriak dauzka, eta kompetentzia digitalaren garapenean hor kokatu behar ditugu gure irakasleak, eta horrek daukan inpaktua ikasleengan, ez? Sare sozialen erabilera, edo adibidez, hor badaukagu baita ere proiektu bat, berrien irakurketan azenolako ikuspegi kritikoarekin egin behar dugun, mundu bat irekitzen da. Baina argi daukaguna da, teknologian trebatu egin behar ditugula gure ikasleak, baina jakin behar dugu noiz eta zertarako, ez? Momentu honetan bada gai bat korapilo askorekin, ez? Erpin asko daude tartean, eta elkarrizketa osasuntzu bat ireki dugu gure ikastetxeetan hain zuzen, hausnarketa hori bideratu ahal izateko. Eta hausnarketa horretan gauza asko atera dira, baina prozesua berak izan du bere inpaktua, ez? Ze gai izan gara, laguntza eta bide lagun izanik, ikastetxeei hainbat eta hainbat gako eskaintzeko eta formazioaren bitartez, eta adituen ekarpenen bitartez, momentu honetan ikastetxe bakoitzak bere erabaki propioak hartzeko gai da, ez? Halan da guztiz ere, hau ez da egun batetik bestera egiten den prozesu bat. Azken finean aldaketa teknologikoak oso haren etortzen zaizkigu. Orduan etengabeko hausnarketa bat bilakatu behar da gure, ez bakarrik ikastetxeetan, ez? Gure komunidadean, ez? Gure herrian, azkenean ikastetxea herria da eta herria ikastetxea da. Eta ikastetxeetan gertatzen den guztia, azkenean plazatik datorrez, beti esaten dugu hori. Familien implikazioa eta familien konplizidadea bereganatzea oso importantea da. Eta hemen lan bat egin behar da. Eta horrek eskatzen dugu prozesu bat.
parte hartzailea izan behar duena, eztabaidak egin behar dira, adituen ahotsak ekarri behar ditugu baita ere hausnarketa horietara, eta hori da nik uste dut erantzunkizunez jokatzea, ez? Nik uste dut eredu digital propioa garatzen ari garela, eta ambizio horrekin egin duguna izan da eztabaida bat ireki. Eztabaidak irekitzea ez da bat ere erraza. Baina argi izan da zer lortu nahi dugun. Eta lortu nahi duguna da, ikastetxe guztietan proiektu digital arduratsu bat izatea. Eta horren atzean daude hainbat eta hainbat elementu, irakasleak, ikasleak, familiak, ze baliabide behar ditugun, hainbat eta hainbat elementu sartzen dira. Eta hori egiten da estrategia argi batekin, baina prozesuan gero gauzak gertatzen dira. Eta aurre egin behar zaie, beldur barik, eta lanabezak eman behar dizkiegu ikastetxeei eta irakasleei. Lidergo digitalaz hitz egiten dugu, ez? Lidergo digitalaz hitz egiten dugunean hortaz ari gara. Ikastetxe guztietan argi izatea zer egiten dugun eta zergatik egiten dugun. Eta gai izan familiei eta gizarteari hori ere patxadaz azaltzeko. Urte bete pasa da, hezkuntzako Euskal Legea onartu zela, ze bide egin duzue orduz geroztik, ze ekimen jarri dituzue martxan? Gauza asko egin ditu, hau martzan egon da, ez? Ja hezkuntza hitzarmena sinatu zenetik, ez? Legebiltzarrean etengabeko ekimenak egon dira martzan. Aipatuko nuke mugarri bat adibidez, eskola publikoaren lehenengo plan estrategikoaren garapena bera, ez? Martxoaren bukaeran legebiltzarrera eramango duguna. Prozesu bat izan da, aurreko udaberrian abiatutako prozesu bat, eta zergatik da mugarri bat, hor badaude 3 elementu atara direnak aurreko ikasturtetako eztabaida guztietan esango nauke, hezkuntza komunitatean. Eta bat da, eskola publikoan irakasleen egonkortzea bideratzea, hori izan da, esango nuke aldarrikapen historiko bat izan da eskola publikoan, estrategia bat martxan jarri hortarako. Bigarrenik aipatuko nuke plan estrategikoaren barruan, azpiegituren garapena eta aurrera pausoak eman ditugu eta oraindik ere gehiago eman beharko ditugu estrategia berriarekin, eta 3. aipatuko nuke eredu pedagogiko edo eraldaketa pedagogikorako proiektu propio bat izatea. Eta 3 ardatz horietatik hainbat ekimen sartu dira. Baina, badaude beste hainbat konpromiso legian aipatzen dienak eta hitzarmenarekin ere bat datozenak, eta hor badaukagu adibidez, momentu honetan abian jarri behar ditugun hainbat eta hainbat arau berri, dekretoak deitzen direnak. Baina dekretoaren atzean beti dago estrategia bat, eta adibidez badaukagu bat, eta da planifikazioa eta eskola maparen berrantolaketa guztia, epeluzeko proiektu moduan irudikatzen dugu, baina dago lotuta, hori ere badago lotuta eraldaketa pedagogikoarekin. Hitz egiten ari garenean, mapa eskolarraren berrantolaketaz hitz egiten ari gara da baita ere eredu pedagogikoaz. Nolako ikastetxeak nahi ditugun, ze tamainakoak izan behar duten, nolakoa izan behar den proiektua, hori guztia ere sartzen da. Ze batzutan lotu egiten ditugu gauza horiek beste elementu batzuekin, eta nik esan behar dut lotu behar dugula batez ere ze hezkuntza ereduaz hitz egiten ari garen, edo ze herri ereduaz inkluso esango nuke, edo adibidez segregazio hori aurre egiteko estrategia guztia. Bada erronka potolo bat, urtetako aldarrikipena izan dana baita ere, nik esango nuke herri guztietan, baiara guztietan, agian intentsitate ezberdinarekin, baina Euskal Hezkuntza Sistemari buruz hitz egin izan danean segregazioaren auzia beti egon da mahai gainean. Eta nik uste dut ausartak izan garela azkenengo urteetan egindako hausnarketa honetan erdigunera ekarri dugulako. Gertatzen dena da, konplexua den gai bada, eta adostasunerako bidea hartu behar da. Fase bat bukatu da, orain bigarren fase batean sartuko ginateke, eta fase horretan adostasun gehiago beharko dira. Adostasun gehiago, nik esango nuke, arautegi orokorrean, baina baita ere tokian tokiko egon daitezkeen esku hartzetan. Eta horrek ekartzen duena da batzutan da,
eztabaida, ekar dezake baita ere egonezina, baina nik esango nuke eztabaida izan behar da kalidadea. Eta eztabaida izan behar da ikastetxe eredua, eta eztabaida izan behar da zenolako hezkuntza eskaintza bideratu nahi dugun, eta hortik joango dira eztabaidak hurrengo hilabeteetan. Segregazioari aurre egiteko, orain dela 2 urte matrikulazioan abiatutako araudi berriarekin ez dela nahikoa, esan duzue, ez beste neurri aktibatzea aurre ikusten duzue, inklusio eredu erreferentziazkoa izatera llegatzeko. Zuk oso ondo esan duzu, bai, inklusio eredu propioa garatu nahi dugula, eta nik uste anbizio batekin egin behar dugula. Bai, eta anbizio hori kolektiboa izan behar du. Hori oso argi daukat. Orduan batzutan teoriarekin bat gatoz, baina gero praktikara ekartzen dugunean zalantzak sortzen zaizkigu, herri mailan, auzo mailan, eta hor nik uste dut aurrera pausoak emoteko momentua dela. Nik esango nuke gauza asko egin direla gertatzen dena, batzutan bakarrik ikusten ditugu medioetan agertzen direnak, ezta? Adibidez, matrikularen politika berri guztia, orain dela 2 urte aktibatu zana, horrek ekarri zuen berrikuntza bat, aipatuko nuke baita ere momentu honetan konplexutasuna handiko ikastetxeetan daukagun egoera hor lan potolo bat egin dugula baita ere, ez bakarrik gehien behar duenari gehiago emanez, alegia baliabide gehiago emanez, baizik eta kalitatezko proiektuak garatu dezaten laguntza bat eskainiz, formazioan, hobekuntza planetan, emandako akonpainamenduan, kanpoko eragileekin batera, eta saretzean. Orduan hori ere, segregazioari aurre egiteko ekimen bat dala, uste dut, ez? Eta gehiago aipatuko nituzke, ez? Baina esango nuke helburu nagusiena da inklusio eredua eta kalitatezko hezkuntza proiektuak izatea ikastetxe guztietan. Eskaintza dauen ikastetxe guztietan, hori da gure familiek eskatzen edo exigitzen digutena azken finean. Gure seme-alabak ikastetxe batean matrikulatzen ditugunean, hori da bilatzen ari garena, ez? Bilatzen ari gara leku seguru bat izatea, bilatzen ari gara bikaintasun akademikoa eta pertsonala garatzea, eta bilatzen ari gara etorkizunera begira gure seme-alaben heziketa eta baita ere balio batzuetan oinarritzen den eredua, ez? Nik esango nuke zutabe horiekin egin behar dugula hausnarketa segregazioaz hitz egiten dugunean. Segregazioaz hitz egiten dugunean batzutan mugatzen gara gai jakin bati, baina askoz ere konplexuagoa da, askoz ere poliedrikoagoa da, eta begirada askotatik egin behar dugula hausnarketa eta hartu behar ditugula erabakiak eta kontsentsuz egin behar dugu. Eta kontsentsua bilatzeko eztabaidatu egin behar da modu lasai batean. Eta batzutan hezkuntzan eztabaida egitea modu lasai batean ez da erraza, baina guk behintzat hori da sustatuko duguna. Lasaitasunezko elkarrizketa bat, mahai baten bueltan, guztien ahotsak jasoz, baina erantzunkidetasunez jokatzeko arau jokoekin. EAEko hezkuntza legea onartzerakoan etzen erreza izan, hizkuntzen gaia ere finkatzea, helburua bada ikasleen gaitasuna maila jakin batera heltzea nahita ez, baina zein mailari buruz ari gara hizketan, eta hori bermatzen du egungo ereduen sistemak? Hori da hartu nahi dugun bidea. Eta hori da, nik uste dut, hezkuntza sistema moduan, administrazio moduan, herri moduan, udal moduan egin behar dugun hausnarketa. Hori ez da bakarrik paper batean sinatzen den nolabaiteko emaitza bat, ez? Eta anbizio horretan kokatuz, nik uste dut badala momentu garrantzitsu bat, ikastetxetan egiten duguna, hizkuntzen irakaskuntzan berpentsatzeko eta hor berrikuntza egitea tokatzen zaigu. Nik aipatuko nituzke 3 elementu oso importanteak izango dienak hurrengo ikasturteetan. Batetik, egin dugun apostua euskararen eta hizkuntzen ikaskuntzarako institutoa sortzeko martxan gaude. Eta hori oso importantea da, konpromiso bat hartu genuen hezkuntza hitzarmenean eta hori gauzatu da. Garatu egin behar dugu institutuaren eredua, baina martxan gaude, diagnostikoan gaude, eta etorriko dira emaitzak, ez? Bigarrenik,
bueno, badaramatzagu para bat urte marko bat eraikitzen, eta laizter izango dugu marko horren berri, eta jente askok parte hartu du hor, ez? Marko esaten ari naizenean, hitz egiten ari naiz, nolakoa izan behar da hizkuntzen antolaketa eta arkitektura guztia gure ikastetxeetan, ez? Euskara ardatz izanik, hori oso argi daukagu. Eta hirugarrenik izango nuke, hartu dugun konpromisoa eta legeak ezartzen duena, eta da, ikastetxe guztietan hizkuntza proiektu sendoak egin behar ditugula, eta hortarako erraminta berriak eta proiektu berriak martxan jarri behar ditugula, ezta? Hor ere, bagabiltza 25 ikastetxeetan eredutxo bat pilotatzen, eta hortik ere etorriko dira proposamenak balizko araudi berria egin ahal izateko, ez? Beraz esandakoa, gauza asko egiten ari gara, batzutan ez dienak ikusten, behar dalako diskrezio apur bat, behar dalako lasaitasuna ikastetxetan behar dutelako patxadasko lana egitea, ez? Baina, izan behar gara, berriro ere lehen esan dudana, ambiziosoak izan behar gara. Eta ambizio horretan, obrena bilatzera joan behar gara. Eta iparra badakigu zein dan, legeak markatzen digu, baina bidean joan behar gara elementu ezberdinak sartzen, ez? Eta baita ere ikertzen, zer funtzionatzen duen eta zer ez. Ez dut aipatu, baina eredu berri horretan ikerketako laboratiboak espazio berezi bat hartuko du unibertsitateekin batera. Eta nik uste dut hori importantea dela, bai izan da, gure erkidegoko hezkuntza fakultateekin batera egin dugun ibilbide bat, eta hor ere gauza politak aterako dira. Zarauzko Salvatore Mitxelena ikastolarko auziari buruz ere galdetu nahiko niztuke, hezkuntza sailak 140.000 euroko isuna jarri dio ikastolari, beren seme-alabak ikastolara eraman gura zituzten, bertan matrikulatu nahi zituzten familiei aukera ematearren, hezkuntza sailak ezarritako 50 haurren muga gainditzearren. Salvatore Mitxelenatik diote hezkuntza sailak justifikaziorik gabeko murrizketak ezarri dituela eta horren aurrean plantu egiteko bautua izan dela eurena, eta Debagoieneko ikastolek ere salatu dute ez da nolabait gertatutakoa. Zer duzu esateko? Nik izango dudana da, arauak bete egin behar direla. Eta ikastetxe guztietan bete egin behar direla bai edo bai. Nik, uste dute legitimoa dela eta librea dela, adierazpenak egitea, komunitate moduan, baina prozesu administratiboak hor daude, eta guk egin izan duguna izan da, momentu honetan, identifikatu danean, prozesu bat txarto egin dana, edo legez kanpo kokatzen dana, horri aurri egin, eta hori da izan dana emaitza. Orduan hori izan behar dut. Eta hau askotan gertatu izan da, baina ez bakarrik hezkuntzan. Beste esparru batzuetan ere, eta batzutan ez gara enteratzen. Kasu honetan, ikastetxe honek bide hori hartu du, eta libertadez egin dezaken gauza bada, baina guk prozesu administratiboak zaindu egin behar ditugu, eta gauza batzuk gainera hor geratu behar dira, esparru administratiboan. Baina legea bete arazi behar dugu. Eta nik uste dut zentzu horretan, hemendik ere ikasketa prozesu bat egin behar duela ikastetxeak. Itunpeko sareari buruz, bertako langileen soldatak ikastetxe publikoetakoekin parekatzea onartuta, horretan diharduzue, beti ere doako eta kalitatezko irakaskuntza bermatzeko helburuarekin. Noizko desagertuko dira Itunpeko ikastetxeek familiei kobratzen dizkieten kuotak? Hor bi gauza aipatu dituzu eta lotuta daude, baina ezberdina dira, bai? Eta lehenengokoa da ekiparazioaren prozesua, eta hori 80. hamarkadan hasitako hausnarketa bat izan zen, eta legediak ezartzen duena, oinarrizko legediak, eta baita ere lege berriak, eta orain burutu egin da, hau da, aktibatu egin dugu, eta modu progresibo batean ekiparatu egingo ditugu irakasleen soldatak, ez da? Nik uste badala zerbait edozinek uler dezakena, ez da? Azkenean irakasle baten kalidadeaz hitz egiten ari gara, azken finean, ume guztiek daukatela eskubidea kalidade berdintzua gasotzeko, ez da? Eta irakaslea da, hain zuzen, aldagairik eta esanguratzuena edo inpaktatzen duen gehien, ez da? Horda, zentzu horretan, hori ere mugarri bat zan, horrela adostu zan
alderdi sozialarekin eta patronalekin eta burutu egin den prozesu bat. Martzan dago oraindik, progresiboki aplikatuko da, baina burutu egin da. Eta gero bestetik aipatu duzu doakotasunaren gaia eta doakotasunaren politikan berrikuntzak etorriko dira eta neurri berriak aktibatuko dira. Eta legebiltzarrean aipatu nuen moduan abenduan, araudi berria oraindik guztiz garatuta ez dagoena, baina hasiko gara eztabaidatzen, legedi horrek ekarriko dauena, eta hor badaude batez ere bi elementu, ez? Hezkuntza zerbitzuaren doakotasuna, hori bermatzearena, eta gero egon daitezkeen beste ordainketa batzuk edo kuota batzuen arautzea, noiz eta zergatik, ez? Eta hori guztia familiekin konpartitu behar den elementuak dira, ez da? Orduan nik esango nuke bi elementu ezberdin diela eta bakoitza daukala bere espazio propioa, ez? Baina badago gai bat oso importantea dana, eta da adostasunez egin behar dugula hau. Adostasunez, gardentasunez, eta borondatea da eskola sarbidea unibertsala izatea mundu guztiarentzat, kalidade berdintsuarekin, eta horra eraman nahi ditugu gure ikastetxe guztiak, ez? Eta doakotasuna printzipio horrekin ere badago lotuta. Orduan, lanean ari gara momentu honetan, araudi berria prestatzen, eta eragile ezberdinekin kontrasteak egiten. Eta hori ere, segregazioaren politika guztiarekin ere lotzen da. Badago lotuta, ez da? Sarbide unibertsala bermatu nahi badugu, doakotasunaren printzipioak badauka zerikusia. Ikasturte honetan sartuko dira indarrean unibertsitaterako sarbide frogetan egindako aldaketak. Nola hartu dituzte ikastetxeetan azterketa eredu berriak? Aldaketak daudenean beti urduritasun puntu bat egoten da, ez da? Baina oso modu progresiboan sartuko den aldaketa bada, ez? Eta gure erkidegoan konpetentzietan oinarritzen den eredu horretan aspalditik abiltza lanean, ez? Orduan, nik uste dut lan bat egin dela, eta oraindik ere lan bat egiteke dago, baina hor batez ere Euskal Herriko Unibertsitatearen artean eta gure hainbat eta hainbat irakasle eta ikuskaritza lantaldearen ekarpenarekin eredu horien lanketan aritu gara, eta momentu honetan lasaitu dira ikastetxeak, eta jakin badakite modu progresiboan sartuko den aldaketa bat dela, ez? Eta hori guztia egin diren bileretan, eta badaukagu ordezkaritza bat, zuzendaritza lantaldetan, sare guztietan, eta hor komunikatu da lasaitasunez sartu behar dugula, eta gutxi gorabehera non egon daitezken aldaketa horiek, ez? Orain Euskal Herriko Unibertsitatean aldaketa dator, berez aurreko astean gauzatu zen errektoretza aldaketa, eta berrartu behar ditugu elkarrizketa horiek, eta berriro ere ikastetxeekin harremanetan jarri, ez? Baina azkenean Euskal Herriko Unibertsitatean menpe edo esku dagoen prozesu bada, gu laguntzen dugu, proposamenak egiten ditugu, baina azkenean gure ikastetxeak dira, ez? Eta orduan, zaintza hori egitea tokatzen zaigu. Tira, elkarrizketaren azken txanpan sartu gara, eta egin nahiko nizuke azken galdera bat, gure Baiaran, Bergaran, esate baterako baditugulako izaera berezidun eskolak, ez da? Hor daude, Angiozarko eskola txikia edo Sintxuko eskola, umeak soberanez, zein izango da joera? Iruditzen zaizue badutela, kezkatute egoteko arrazoirik? Eskola txikien sarea sare indartsu bada. Nik hori esango nuke holan lasaitasun guztiarekin, ez? Oso ondo funtzionatzen dauen sarea da, lidergo handia daukagu sare horretan, oso hartu emonestua eta ona daukagu bertako zuzendariekin, eta ni zentzu horretan oso lasainago, ez? Angiozarren egon daiteke berezitasunen bat, jaitziera demografikoa dela eta, baina momentuz hor dago, eta gainera elkarlanean ari gara udalarekin, baita ere berrikuntza batzuk sartzeko, eta urte batean egon daiteke ikasle jaitsiera, baina eskola txikiak zerbait baldin badauka da, hain zuzen, modu oso fleksiblean lan egiteko ohitura eta jakinduria. Eta hori oso importantea da. Eskola txikiak azkenean hor daude, ez? Etengabeko berrikuntzan.
Eta nik uste hori euren ADN-ean daukatela eta oso ondo egiten dutela gainera, ez? Beraz, lasaitasunez esan dezakegu eskola txikien etorkizuna, azkenean landa eremuan kokatzen diren eskolak dira, eta egiteko modu propioa daukate, ez? Talde aniztasuna, eta bueno, nik esango nuke lasaitasunez hartu aldugula etor daiteken edozein aldaketa. Eta tira, datorren ikasturteari begira, astelehenean ireki zen, aurre matrikularako eskabideak aurkezteko epea, gomendiorik? Bueno, urtero esaten dugu, ez? Azkenean animatzen ditugu familiak, bertoko ikastetxeetan matrikulatzeko, ondo begiratzeko, eskaera bat baino gehiago egiteko, azken finean, ikastetxe guztietan planifikazio bat egiten da, baina batzuetan ezin dugu, ez? Nahi dugun lehenengo horretara sartu, ez? Eta beti gomendatzen dugu gauza bera. Lasaitasunez egiteko prozesua, eta Euskal Hezkuntza sistemak hoberena eskainiko dietela, hori bai izan dezaket. Begoña Pedrosa, eskerrik asko, bisitarengatik. Eskerrik asko zuei, plazer bat izan da. Hurrengora arte. Berdin.